Sondika, una historia de altos vuelos. Un siglo de historia es un complejo entramado de sucesos, vivencias y circunstancias varias. Pero la historia de un pueblo la construyen principalmente sus gentes. He aquí 100 años de la vida de Sondika a través de sus protagonistas. El pueblo. Sondika, debido a la influencia de las vías de comunicación, pasó de ser un pueblo a ser una pequeña ciudad. Hoy en día cruzan la localidad el Corredor del Txorierri, la Avenida Txorierri, la vía férrea de Lezama a Bilbao y el río Asúa. ¡Cuántas anécdotas y recuerdos en la memoria! Auzoak izen ziren, Sondikek orduan izeten zen 5 auzo. Zera zen zan Basozabal, Bai. Curtimiento, gero el Ventorrillo, Sangroniz, eta Izartza da, auzoa da, Artxanda eta dana, da un leku berriz eta dana da, barrio Izartza. Eta dana sasi horti eta sasi emeti. Eta argiripez, esan egoten argiripez, holan ezetu du hau guzti hau, dana daukan diote. Eta Artxandar ezin izeten zan kotxeak ez egon. Egoten zan gurpide bat. Sanguixe edo Sangroniz edo zelan esaten duzu? Sangroniz dagoen, lehen Sanguixe. Gu Sanguixe beti esan du. Esan du, danok esaten du gure edadekoak, eh? Oin Sangroniz esaten du gaztek. Bueno, Sanguixen orduan esan duten, jente asko. Baserri gitxi egon nintzen orduan, ba, igual 8 edo 10 edo, bueno, Errota gurea, gu bizi gintzenak. Gero egon zan, Kartxone, Aurrekotxe. Gero egon zan, Nekone. Egon zan Errotabarri, Iberre egon zan. Hor egon zin, Errotan egon laugarri hartorako. Ze presa bat egon zan apurre gorau, eta ureaz, harriek egiten nuen behar, ureaz. Uren golpeaz egiten nuen behar. Hemen buelta guztien etorri horra etortzen zin hartuaz. Eta gero, Artxandan kasureko, egon da Aixe Errotea bere, Bai, ez da? eta ondino dau. Ondino Eta ere dau. ondino dau Aixe Errotea, Artxandan. El tren marcó de manera importante el día a día de la vida de las gentes de Sondika. Además, a falta de una, tenían 2 líneas, la que venía de Munguía, de 1894, y la que desde Lezama llegaba a las calzadas de Mallona, inaugurada en 1895. Esta última sigue funcionando, pero la de Munguía se cerró en 1975 para ampliar las pistas del aeropuerto. Trena Trena edukitzea zer- ere importantea izen da, ez da, herritzeko. Bai, orduan importante izela gutzako. Ze orduan esan oten, modun kotxea zara edo kotxea zona bai, lehen trena izaten da. Eta trena linea bi egoten ziren, baina, ez da? Mugikoa, Bat Mungireko mugikoa, bai, claro, mugikoa etorten zan, ba, Aiartza, Gaztañagatik eta hortik guztiti, eta gero Sondikera. Eta hori trena kendu egin nudien, bai, hori kendu arte, mugiko trena lela bezan lotzean holan. Paso egiten zan, bai, lotu ez. Lutxanako buelte asko be luzeagoaz, bai, bigarren aukera hori izeten zan. Lutxanara joan, transbordoin eta Plentziko trena hartu. Trena hartu. Eta beste linea zer izeten zan? Lezamara, Lezamatik Bilbo, ma, hori, a, zera kalzadatara hor lotzen zan trena. Bai. Eta trena joaten gintzezan, iten, bairikek, tardetan un ordu erdi, eta eroaten gendun eta josten bainikek iten nire arreo guztien do trenea. Ez da beste batzuk Cartaiokoan. Cartaiokoan. Eta Deriora bere Kanposanture trenan ekartzen ebezan gorpue, ez da? Gorpue, bai. Sartzen zaituzenan kajak eta kajan, furgoian. Primero hubo una que era Bilbao-Lezama y otra Bilbao-Munguía. Y ahí se rompió muchísimo cuando quitaron el de Munguía, porque Sondika quedó bastante triste. Sondika ha sido el único pueblo de Vizcaya al que se podía acceder por tierra, agua y aire. Sí, habéis oído bien. Hasta la década de 1930 hubo un pequeño puerto, Y embarcaciones de tamaño reducido y gabarras llegaban hasta Sangroniz. Eta zuk portutxu ezetu duzu? Bai, portetxu edo esan dut, bai. Txalupa etortzen zin presaraino. Ia, Sanguxeraino, txalupak etortzen zin. Zeren, lehen, eta oin be bai, marea etortzen zan, zeretik, Lutxanatik gure, honaino, presaraino, Sanguxeko presaraino. Eta gabarrak etortzen zin horra porturaino, gabarra txikarrak. Etortzen zin, fabrikara, ekartzen, zera, mineralak. Oin ez da sartzen ez, ze oin danak llanta dau, erreka duzti. Ze lehen erreke hori luze izite zan pastako, eh? Cuando derribaron la iglesia por las obras del aeropuerto, la ermita de Santa Cruz hizo las veces de parroquia, hasta que construyeron la nueva iglesia. La iglesia actual conserva dos escudos procedentes de la parroquia original. Elezia bota dienean, han santu ekarteko, etorgintze zan prozesinoan handia zite, kanpo bizinoa paseu, eta etorgintze zan sondikera, itxiten ermiten. Hor ermiten Santa Kurtzeko ermiten santu. Eta orduan, Elize barri arten, ermitie izen zan, parrokie modukoa. Bai, bai, ermiten beti egon dan ezea, eh? Bai, ostantzean bere. Bai, han egon zanen, abade bi egon ziren han bat eta beste ermiten. Eta hemen, Sondiken zenbat ermite dau, hau Santa Kurtzekoa? Hau Santa Kurtzekoa. Eta gero gurean San Martinekoa, oinesteko santurik, ez ostu indozkue. Eta gero, San Roke. San Martineko ermite bota zan kolegioa egiteko. Eta gero Josek, gure lehenengo alkatek desan ezin ostekoak, agindu zeun eitea oin daun ermite. Durante el siglo XX ha habido diversos centros educativos en la localidad. Antes y después de la guerra, donde ahora está ubicado el Batzoki. Las escuelas de Elexalde, la escuela de Barriada de Izartza, Posada en Sangroniz, el convento para los párvulos y las chicas, la escuela de los locales parroquiales, la Ikastola, la Escuela Nacional y actualmente el Centro Público Gorondagane. Luego íbamos a la escuela teníamos allí mismo al lado de la iglesia. Había dos clases, había la de niños y luego aparte, enlazadas las mismas, pero otro con eso, otra nave, las chicas. Y luego en la iglesia había también una escuela para los pequeños, para los párvulos de 3, 4 años y eso. Ikastolara joaten ginenean. Nora joaten zinen? Batzokire. Batzokire. Bai. Eta hara neskak edo neskak eta mutilek? Neskak eta mutilek bai banan dute. Eskola euskeraz batzoki. Gero zentrora beti. Eta horra nongo umeak joaten zinen? Nongo umeak batzen zinen hor eskola horretan? Ba, Sondika guztikoak, holan egon zan beste bat, Izartza, eskola, bai ostean, Sondikeko jentea. Hona etorri zen, eskolara Sondikera, horra elizara. Orduan mutile bakarrik egon zen. Neskak etortzen ziren monjatara, hona. Eta horko monjak zer ziren? Ze hermandadekoak edo? Frantziskanak. Horra, neskak eta eskolara joaten ziren, edo gero josten ikisten? Bai, josten ikisten, bordetan ikisten. Joaten ginen batzuk. Bueno, primero estuve en la guardería de las monjas, que era como una guardería, y luego de ahí pasé a la parroquial. ¿Y en euskera o en castellano? En castellano. Zelan izen zan ikastolaren sorrera eta? Egon ziren hemen abadea, Jose Mari Larruskain, eta Sabino Ibarrondo, eta Sabino Lespuru, eta guraso batzuk. Hasi zirela, euskera hasi behar dala, zeo egiten, eta zer, eta nor, eta egin dien. Ez con ánimo de lucración, bakarrik erakusteko eta batzeko apurtxo bet euskera. Eta non ibili zan lehenengo ikastola hori? Hemen bertan, hemen, osea, elizan atzean.